Renferi, esan behar zaio, ez dala nahikoa ordutegiak berreskuratzearekin. Uste dugu, maiztasunak ere hobetu behar direla. Maiztasunak direlako garraio publikoaren gakoetako bat. Eta iruditzen zaigu maiztasunak galdu egin direla denborarekin. Horrekin lotuta, apeaderoak ere berreskuratu beharko lirateke. Badaude geure lurraldean hainbat apeadero jada erabiltzen ez direnak. Niko gogoratzen dut gaztetan nola joaten ginen eskalada egitera, Gasteiztik eginora, jaisten ginen hango apeaderoan eta gero hartzen genuen berriz ere etxera bueltatzeko, hori aspalditik ezinezkoa da. Eta badaude beste hainbat apeadero ere jada erabiltzen ez direnak. Linea berdinean, Miranda Altsasu linean, desagertuta dago ja estibalitzekoa, ez da erabiltzen ja Ezkerreko txakoa, ez da erabiltzen ja Sakanan sartuta Ziordiakoa, eta ez da erabiltzen Olastikoa, edo oso gutxi erabiltzen dira. Beraz, uste dugu, azpigiturak hortxe daude, eta berrerabili beharko liratekela baita ere hori maiztasunekin lotuta, ezta? Eta ez dakigu zergatik ez den implementatzen ja modu sistematikoan geldialdi fakultatiboak, ezta? Autobus urbanoetan hain normala dena, egin on jetxi nahi badut, ematen diot botoiari, eta ez badio inork ematen, ez da gelditzen trena, ezta? Hori badago tren askotan, baina ez da sistematikoki implementatu, eta uste dugu oso neurri erraza izango litzatekela eta indarrean jarri beharko litzatekena. Beraz hori pixkat neurri operatiboak edo Renferekin doazenak. Adifi eskatu behar zaiona geure ustez da azpigituretan gehiago inbertitzeko. Distantzia erdiko eta aldiriko trenei buruz ari naiz. Badaude oraindik hainbat geltoki irisgarritasun arazoekin, badaude hainbat lurzoru mailako pasagune seguridade arazoekin, horri dagokionez ere sartu ditugu ekimen batzuk, informazioa eskatuz eta uste dugu, benetan inbertsio gehiago egin behar direla distantzia erdiko eta aldiriko trenen azpigituretan, Iñigok aipatu du ja makineria, uste dut horretan ere inbertitu egin behar dela, eta beraz hori litzateke bigarren puntua. Eta azkenik, Eusko Jaurlaritzari esatea, naiz eta bere eskumena ez izan, aldiriko trenak zaindu egin behar ditugula, eta funtsezkoak direla geure herrialdea bertebratzeko, eta lurralde oreka eta lurralde kohesioari begira oso garrantzitsuak direla, eta esate baterako lehen aipatu da nola arabar gehienok bizi garen Gasteizen, Araba da Espainiar estatu osoan makrozefalia indize altuena daukan provintzia, 176 bizi gara Gasteizen, eta Gasteiz da Euskal Autonomia Erkidegoko hiru hiriburuen artean aldiriko zerbitzua ez daukan bakarra. Uste dugu hor, agian ez da bakarrik horregatik, baina badago korrelazio bat, badago loturaren bat, eta uste dugu, horretarako badaukagu sartuta legez besteko proposamen bat Miranda Altsasu korridore horretan aldiriko tren zerbitzu bat ezartzeko. Uste dugu Eusko Jaurlaritzak ere aldiriko trenetan gehiago jarri beharko lukela indarra, Madrilera doanean negoziatzera, naiz eta bere eskumenekoa ez izan, beste gauza batzuei negoziatzen duen bezala, uste dugu gai honetan ere egin lezakela indar gehiago. EH Bildutik ari gara mozioak sartzen, bai udalerrietan, bai batzar nagusietan, aldiriko trenak potentziatzeko, adibidez Bilbo-Santander linea uste dugu potentziatu egin behar dela, uste dugu potentziatu behar dela C3 linea, gainbeheran dagoena, eta esan bezala uste dugu Miranda Altsasu artean aspalditik lantzen ari garen Arabatran proiektua ere indarrean jarri beharko litzatekela, baina horri buruz hitz egingo du beste egun batean. Eta nire azken aipamena izango da abiadura handiko trenarentzat. Zeren eta aldiriko trenaren gainbehera izan daiteke abiadura handiko trenean hainbeste diru, hainbeste inbertsio publiko sartzearen ifrentzua. Bata bestearekin lotuta ez luke egon behar, baina egiazki emaitzak ikusita hori baino ezin da ondorioztatu. Eta ez du bakarrik EH Bilduk esaten, ez dute bakarrik ehundaka adituk esaten, esan du AIREF, Autoridad Independiente de la Responsabilidad Fiscal, duela gutxi bere azken txostenetako batean esan du
Espainiar estatuan barra gastatu egin dela abiadura handiko trenean, gehiegi inbertitu dela eta askotan oso ondo begiratu gabe non inbertitzen zen, eta horren diferentzua izan dela aldiriko trenak kaskartu egin direla horren ondorioz. Beraz, hiru puntu horiek lirateke, hobetu maiztasunak, ordutegiak berreskuratzeaz gain, hobetu maiztasunak, hobetu azpiegituretan egiten den inbertsioa eta gero aldirikoak zaindu. Eskerrik asko.